soldataz bakarrikari. Burokrazia murriztu eta erraztu beharra dugu. Ez gara soldataz bakarrikari. Denbora behar dugu gure ikaslei arreta emozionala emateko. Ez gara soldataz bakarrikari. Hezkidetza eta bizikidetza plan errealak sortzeko denbora behar dugu. Gara soldataz bakarrikari. Denbora gehiago behar dugu umeen beharrei erantzuteko. Ez gara soldataz bakarrikari. Aniztasunari erantzuteko baliabideak behar ditugu. Ez gara orduak. Ez gara soldataz bakarrik ari. Gure artean koordinatzeko orduak behar ditugu. Gara soldataz bakarrikari. Benetako beharrei erantzuteko inbertsioak egitea behar dugu. Ez gara soldataz bakarrikari. Erronka berriei aurre egiteko formakuntza proposak behar ditugu. Ez gara soldataz bakarrikari. Psikologoak behar ditugu eskoletan. Ez gara soldataz bakarrikari. Eskola publikoen instalazioetan beharrezko inbertsioa behar dugu. Gara soldataz bakarrikari. Segregazioari erantzuteko beharrezko giza baliabideak behar ditugu. Ez gara soldataz bakarrikari. Ikasleen euskara ezagutza eta erabilera indartzeko plan erreala behar dugu. Ez gara soldataz ari. Ordezkoen lan baldintzak hobetu nahi ditugu. Ez gara soldataz bakarrikari, erretiro hartzeko baldintzak hobetzea behar dugu. Ez gara soldataz bakarrikari, mediku azterketak egiteko eskubideak behar dugu. Ez gara soldataz bakarrikari, baina azken urteetan galdutako erosalmena berreskuratu nahi dugu.